Francesco Pascaleren bosgarren arima, ipuinez osatutako eleberria aurkeztu du Unai Elorriagak. Francesco Pascale Algortako idazlearen arbasoa da, eta liburua bere bizitzan oinarrituta dago. Francesco gure arbasoetako bat izan zen, Italiatik, Amalfiko kostatik ona etorri zen, Euskal Herria lehenengo berri zen egon zen, Durangaldean, da gero Bermeora eskondu zen. Da, bertan birritan eskondu zen, lehenengo emaztea izitzaiolako gazterik, eta, seme-alaba asko ekarri zituen, da hortik atozu. Da, ondela urte batzuk, jakin nuen horren berri, gure familiako batek idatzi zuelako alako, bere ibilbidea, nondik nora ibili izan, da, hor ikusi nuen, hor baseuela mamia, baseuela zozer idazteko modua. Eta, dauzkagun datuak, 19. mendetik ona, gehienak aldu indira. Egin dudana da, utxuneak neuk bete literaturara baliatuz, bete ditut utxune horiek eta literatura fikzioa sortu dut errealitate batetik, eza. Da, hori da, ibilbidea, berak egin zuen ibilbidea Sapri bere herri txiki horretatik, Amalfiko kostatik, nola igaro zuen Mediterraneo osoa, eta nola etorri zan ona, eta nola eskondu zen bertan, eta nola egin zuen bizimodua. Zergatik etorri zen, hor ere hipotesiak daude, eta hipotesi horietako bati eutsi diot, eta ematen du erregearen soldaduen gandik iesi etorri zala. Horrat, erregean kontrako eta Italian unifikazioan aldekoa zan, horregatik egin zuela ies handik Italiatik, eta etorri zan ona. Kontua da, novela dela, hasi eta amaitu personaia bati buruzko hildoa kontatzen du novelak, baina aldi berean Francescoren aldi bakoitza edo bizitzaren zati bakoitza, haurtzaroa, nerabezaroa eta gaztaroa, kapitulo banatan egin dut, eta kapituloa ez da kapituloa, baizik eta ipuina da. Bere baitan itxia dagoen ipuina da. Orduan, berez esan diteke ipuin liburu bat ere badala, baina osotasunen irakurta novela bat. Izan ere, ipuin bakoitzan beti ez da Francesco protagonista nagusia. Batzuetan beste horren bidean ezagutu den neska bat da, beste batean izango da Bartzelonatik eta ona ekartzen duen gurdizaina, beste batean bere familiako bat, bere lehengusina edo nanalako bat. Orduan, hor sortzen da Francescoren inguruan dauden personaia guztiekin sortzen da Francescoren historia.